kantu segitzeu, baina ez dut zure podcastak audientzi segaltzeik ni. Ez dut uste hori gertatuko danik. Eskerrik asko hemen egoteagatik, Inigo, gidoilari eta idazlea, askoz gauza gehiagore bazara, baina tira, hori zara, eskerrik asko, nola egin duzu bidaia, zelan senditzen zara gaur hemen. Betu, gaur bertan Miramonetik atea naiz, da zure gonbita onartu eta kotxien etorri naiz, musika entzuten. Lanak persegiun hau, ez dizu gezurrik esango, ze gonbidatu posible batek mezu bat utzi dit esan ez barkau gaur ezin dut itzein bi herritzingo aldeu, podcast hau grabatzen ari garen momentu honetan ostirela da, bi larun bat da, nire erantzuna izen da, ez. Ez dugu itzingo bi. Orduan barkako dit, baina... Hemendik eskatuko diozu barkamena baita ere. Barkamena eskatzen zizot, baina osasun mentala gaixe lantzetan bezala, osasun mentala neurire zaindu berdet, eta larun batin ezin dela nikin. Eta fikzinozkoa den asteburu hori zaindu behar dugu, ezta? Oraindik ere. Bai. Lanak bertan esartzeko. Eta pixka subtramak eta tramak pentsau, eta berze personaje ongo hien. Beno, orduan erantzungo diozu astelenean, eta bitartean orain egingo dugu hau, eta gero gozatzera jungo gara asteburuan, ezta? Bai, hoi da. Ez dakit aurretik egon zaren hemen Durangoko Arte Historia Museoan, zer iruditzen zaizun txoko hau? Ez nahi inoiz hemen egon Durangon bai, baina museo honetan ez, txokue oso eharre da, Gero gize da ni pertsona nahiko kabroi ere bana izela, eta kuadru ikusi juteni lehenengo gauziak horazotena da, bi aktivista hauek bota iso, zertzen, zopa de... Bai. Ze bota iso, kuadro? Sopa de karakol negoen pentsatzen orain, Sopa de karakol? Ez de tomate, uste dut izan zala... Sopa de tomate bota iso, eta esan dut berdine ingo, baina ez detingo, ez detingo, tranquil. Guardaik ez da du. Mesedez egin gainera hemen ez dagoela beirarik, ez da? Claro, eta nik ez dago etola ontsi bertan ez errebindikatzeko, orduan jazta. Baina egia da, iniziatiba hori asko kritikatu dela, da azkenien defendatzen ari zirena, ez dut esango defendatzeko era, baina defendatzen ari zirena aldaketa klimatikoa dela defendatu beharreko gauza bat bada, ez da? Agian hori erabilgarria izan da ikusteko, beti jartzen dugula arreta, agian garrantzizkoena ez den gauzan, ezta? Agian egin duzu klima aldaketaren aurka juteko edo klima aldaketa ekiditzea defendatzeko, bota duzu tomate sopa bat, eta geratzen zara, bota duzula sopa tomate hori impresionisten kuadro handi batera, ez dakit, agian, como lo del tonto mira el dedo en lugar de la luna, no? Pizkat gogora arazi ditu horrek, ez dakit. Gero, egixe da, eta autokritika zero igual izangoa batzuntzat, baina neuke egixe da horrekin geho naizela, baina aldi berien hori aiauzat. Prentsatik, WhatsAppetik, berdin nondik, titularra hori izan, bi txotxolak, gaina batzuko base, bi txotxolak, bota debe sopa de tomate, kuadro baten gana, eta esan dut, zen ez ezi da. Baina, gero dago beste partia. Bai, ez que ya... Nik uste dut distraitzeko ere erabiltzen dela, pizka bat hori sistemaren... Etengabe. Tramankulua edo bestelako tramankulua dela. Beno, hasiko gara berba egiten, zure estrenatu berri duzun podcast horren inguruan, Korapilloak, zelan doa, Korapillo desegite hori, eta esango diogu eta animatuko dut baita ere audientzia entzutera oso gomendagarria delako, eta bertan osasun mentalaren inguruan berba egiten duzulako, da elkarrizketa oso interesgarriak dituzulako, ezta? Jo, eskertzizut esati ez, bai, egizi da, esan dezu ez, Korapilluk soltatzen, baina zoritxarrez beste batzuk egiten, bai, ez? Ze, bueno, egizi da erantzun bat ukitzen nahi dela podcastan, ni oso guztua, no? Gonbidauek, txapo, danak, eta oso zortedun sentitzen nahi, zeuke jakingo zu, porque podcast bat ematen nahi zeak, gonbidau ere ze importante dan, ez? Ni zentzu ordan kriston suerte ugidet. Eta ze pasatzea, jendiek erantzun itxeixola, ez? Eta azte zaizkizu behesen, oso identifikaute sentiu naiz, nire honintzen hola, eta momentu baten sentitzea, hola, ez dakit, psikologo rol bat hartzen nahi naiz hemen konturau gabe, erantzune ez da, baina, klaro, jendiek konta itxizkizu, eta zuk entzun itxizu, eta guztua entzute ditut, oso guztua entzute ditut, eta, baina, klaro, guztua entzute dituten bezala, ikutu iten hau. Porque nahiko persona sensiblie naiz, emateztu narren. Eta, batzutan, resaka emozional oso handixi ukitzet, bai grabaketa baten ondoren, bai emisixo ondoren etortzean gauzen ondoren.
Karo, eta korapio horiek etxean batu egiten dira, eta horrek ere daramagu zure azkenengo eta baita ere argitaratu berri den liburuaren inguruan berbaitera, ezta? Korapio horiek pilatzen direnean nolabait esateko logela horretan, nire minaren etxean aurkitzen duzu zure burua, zure kasuaren inguruan egiten duzulako berba hemen. Bai, azkenin, bueno, ni naiz berez metafora zali, ez? Baina depresizue... Ni bai. Zu bai. Denbora guztia. Depresizu bada azkenin gauz bat, bueno, dago alde batetik min asko, nik etxien denbora asko pasau nuen isolaute, eta, bueno, bat ere zeure ganbara hontan, zeure korputzeko ganbara hontan, bueno, sortzea lekutxo bat, bueno, bai ahos bat, bai pentsamentu batzuk, jaiotzienak eta hortxe instalatzienak, ez? Eta horrian nahi ditixot referentzixe, bai titulukin eta bai gero barrun kontatzetan danakine. Eta orain nola ari zara sentitzen dinot, orain begiratzen duzula beste leku batetatik, nola sentitzen duzu baita ere, suposatzen dut honek ere errezeka emozionala ekarriko dizula, baina aldi berean espero dut, Inigo, indar berrituta sentitzea, ezta? Bai jendea laguntzen ari zarelako zure liburuarekin, Angel Martinek idatzi zuen liburuaren antza daukala uste dut. Bai, oso ona. Eta hau oraindik ez dut irakurri, baina ziur nago oso ona dela baita ere, eta errekitan nago. Konfiantza eskertzet, bai. Bai, a ber, nik beti esatet ez, adibidez bi batzueken testigantzi eman nuen, eta bi batzuek bada programa bat baita ere testigantza asko jaso ditugunak. Gai askokin, noski. Eta nik uste testigantzi emate duen momentun beti daukeula danok helburu berdine, dela laguntzie. Laguntzie, zeure prozesu baten zaudenin identifikau alizetiek kasu batzuk, zeure egoera berdinetik pasau dienak, baina gaur egun atea dienak, zulo hortatik, edo ondo daudenak, edo hobeto behintzat, hori sekuleko maizu da. Hori oso potenti da. Eta nahi asko laundu zuin bezala neure momentu hartan, esan, nik pertsona bateatik inalko banu hori, aurrea. Gauze pasatzea, sortzaile banaizela. Eta nik uste sortzaileok daukeula gauz bat, geure sentimenduek, geure esperientzisek hartu eta zehoze eraikitzeko, ez? Hor, Meryl Streepek esatezun Princesa Leiatik, Carrie Fisherreatik. Carrie Fisherren esaldi bezala, Globo de Oro jasoztu nien, premio honorifikue, Meryl Streepek esatezun, Carrie Fisherrek esan ziola, hartu zure bihotza apurtua eta eraiki zerbait. Kintzugia egin. Bai, eta ustet nik behintzen ere gasun liburu honekin hori indetela. Bai jendin laguntzeko, baina baite neure bihotz puskau hori erabatea berriz berrera ikitzeko, ez? Horrek gogorarazi dit orain Galeanoren esaldi bat dala para que escribe uno si no es para juntar sus pedazos. Pizkat berdina dala, ezta? Bai. Oso ados nago, eske geuretzat ez badu idazten zehintzat. Hori da, eta bitartien besteak laguntzen baditugu edo gutxienez inspiratu edo postu. Bai, eske azkenin askotan idaztezun nine irakurle sutsue edo behintzat irakurli izeti importanti da. Zeure zu irakurlientzat idaztezun nien, beti topagozu bat emat, zu bezalako irakurli dana. Orduen jakingo zu behakin konektatzen. Bai. Guztiz. Eta gainera, osasun mentala eta gero dana da osasun mentalaren inguruan bai liburua zein podcasta, eta beste egunean komentatzen genuen off the record, esateko, niri kurioso eta paradosikoa iruditzen zaidala gizarte bat garela non geroz eta pilula gehiago kontsumitzen diren, baina osasun mental hori bai modan dau alderdi batetik edo gehiago hitz egiten da, baina beste alderdi batetik geroz eta pilula gehiago kontsumitzen badira eta geroz eta osasun mental ahulagoa badekogu, zerbait txarto egiten ari gara, ezta? Edo zer gertatzen da hor? Oso galdera hona da, eta egixe da batzutan neuke esatetela, ez? Eta bidetan esateako pasagea de gaixe 0 lantzetik 100 lantzea. 0tik 1 pasagea oso azkar, eta nik batzutan beldur hori ukitzet. Ez gea haiko jendiei sobredosi bat eraiten hemen goixen. Adibide garbine, COVID-a jauzani, ze pasatzen? Erabidetan beste gairik ez zeon.
Eta batea egunero hitz berrixek, kontzeptu berrixek, que si, que si no sé cuántos casos por habitantes, que si ez dakize, que si la ratio, que si colindante, a ber, baina, ze pasatzen ari da hemen. Eta, bueno, nik nahi dut pentsau gai hau ez gehala morboti tratatzen nahi. Ni pentsau nahi dut laguntzeko gai gehala, ez moda okasional bat dalako. Eta, bueno, aber zaitzen dugun gaixe. Gero ze pasatzea, beti daula energumeno bat, esaten da, betiko kontuk, baina, zenbat gaikin pasatzea hori, bai feminismukin, bai LGTBIQ. Eozein gaikin, berrezkoa nahi zei, beti dago energumeno bat esango izuna, bueno, jazta, vale. Bueno, isilik. Horreko gora hasi dit, duela hilabete bat, edo agian urte erdi igaro da dagoeneko, baina Iñigo Errejonek osasun mentalaren inguruan mintzatu zanean, ez dakit nor, baina erantzun zion hori, jun zaite psikologora. Bai. Da, esaten ari zaren jarrera, eske psikologora jun beharko gineateke danok, eta agian orduan bai, pilulak ez ezik edo pilulaz gain psikologora junda agian, gizarte moduan hobeto egon gineateke edo. Bai, eta azkenien ze espero deu gizarte honetan, non biztanleko polizi geixo dauden, adibidez, psikologoek baino, ezta? Eta orain, are gehiago, badirudiela aguda baterako prestatzen ari garela, agudaz inguratuta gauz, eta egia da, oso... Horrek ez pentsau emateu. Eta honekin baitare harremanduta, badakizu belaunaldia, zeta belaunaldia edo, aipatzen dutela baitare beirazko edo kristalezko belaunaldia esango balitz bezala. Zer uste duzu honen inguruan? Ez nago batea doz. Ez nago batea doz, ze kuriosu da, kristalezko belaunaldi bi hitzosek erabiltzen jende asko, geho zeta belaunaldi honek. Zehose esan orduko, baso hau bezala puskatzeala. Guztiz, baina itzaletan ez da maskulina. Gauz bat esatekin bakarrik, adibidez, uste deu lan baldintza prekarixu diela, eta hartzei, ni zure garaixen bakizu nola bizi nintzen da. Hobeto ziur aski gainera. Ez dakit ni nola biziko zen, baina, koño, bintzat kontzientean belaunaldi bat baldin bakeu, aurrea, eta geixo esango izut. Gustako ziten, pixkat entzuten hasiko bagin elka, zenila etiketa hauekin, kesi millennial, kesi zeta, kesi boomer, naho hainek haute sailkatze hauekin, eta denbazun alkarri kaka botatzekin, iritsuzat hain eztabaida antzue, ze generazioetan zein baino bide, eske hain gutxi inportazat danok batea arraunin berdeun garei batzutan, esatetena, aspertu ikena zute. Eta gaizu esan, uste, zeta belaunaldikoatik, klar, ikusten dugu gauz batzuk bakarrik, COVID behar izbatzen, redes sociales, que si botellones, que si no seke, eta beste gauze asko. Ze, lehelenak kale hartetzen, eta badibidez, bakarrik bizizi nahi, edo zaharrai, edo pobrezi egoeran bizizi nahi, lehelenak laguntzen, zeta belaunaldiko izan zin, baina inoiz du esaten hori. Zerun esango izue, bi gazte, kalin, zurito bat hartzen nahi dinen, botellon, makrobotellon, baina beste aldi ez dizue kontako. Kuadro ez ekin duzuen, bi neska hoxekin bezala. Gustatzen zaigu polarizazioa, ez da? Pilo bat. Artaldea baitare gidatzeko errazagoa da. Kriminalizazioa, eta geixo. Eta geho, batea zeitebe batzu, geixegi kriminalizatu ditu, oin guazen irabaztea berriz galdu den jende hau, ez? Oire asko dago. Zer esango genioke, beirazko belaunaldi hori deitzen dieten guztioi, gutxien ez daudela aipatzen edo eztabaidatzen garrantzizkoak diren gaien inguruan, ez da? Naiz eta gero bestelakoak etorriko diren esaten, beta psikologo, bale. Bai, eta, azkenin, nik kristalesko hitz horri zentzu positibue bihatzi gustatzen zat, eta esatet, igual da baite ez dielako beldur auskor erakusteko. Hori da. Kristala bezala. Hori da. Txapo. Bai, guztiz. Txapo, oso ondo. Eta gainera aipatu dizudan alen, baina kintsugi teknika japoniarra hau, ez da, guztuta gaudela, da berrirore ceramikaz egiten dago ituraz, baina hori berrirore nolabait pieza guzti horiek batzea. Da hori, uste dut nahiko jakintsua dela jakitea apurtuta zaudela ez onartzea baino. Hileik ezun gauzik onena da, bello puskautena. Hori da, eta mendik aurrera, ja. Eta, laguntzi berkot, oez, baino
noan berrera egitzera berriz, ez? Laguntza beharko dugu beti. Hori ere kostatzen zaigula, baina beti. Bai, beti. Ondo gaudegine, bai. Ondo gaudegine, bai. Nei adibidez gaur egun asko jeiben galderi da, tema honetik hitzeetanin. Baina gaur egun ondo zaude, ezta? Ja, ze da ondo, ze da, txartu. Gaur egun ondo zaude, ezta, eta nik, depende noiz galetzaizun. Depende momentu, eguneko zein momentutan. Karo, eske, azkenin, bale, 2 urte pasaet, hola, baina horrek ez dukentzen gero ja eskorra naizenik. Podcast hau grabatzen egan momentun, oindala aste bete, ni urgentzitan egon nintzen. Larrialditan egon nintzen, ansiedade krisi bateatik. Eta neuk eskau non juti, Baina, adibidez, 2 urte hauetan, nik urgentzisek enituen zapaldurein. Lehenengo egunin, bai, kabezerako medikukin, da gaizkin eguelako, eta abar eta abar. Karo, eta geratuko bazina momentu konkretu horrek ez esango zenuke, oso txarto nau, lan guztia bota dut, baina ez da momentu horretan, eta gian da bilakaera baten prozesuaren parte, ez da, edo orain heldua zara, edo ez dakit beste gunean baitare egin genuen berba, heldua edo ez dakit nola deitu, adjetiboa jarri nahi dozuna, juteko edo identifikatzeko eta esateko jungo naz, ez nagolako ondo, orain, eta ondo sentitu nahi dudalako. Eske pentsau nola neuen, neuk eskatzeko gurasui. Oien etzan da, segureko ezin egonakin, arnazade oso kostata hartzen, eta torri, eta ze pasira bat ematit, ez, ni urgentzitan egon. Hola, urgentzitan egon. Eta aia urgentzita, eta hau, betu, Zumarrako ospitalin izan zen, eta aiatze baldime ikuste hau, eskerrik asko bai harrera intzin enfermeriei eta gero tratau ninduen medikuei. Ze aia nintzen, eta hasi orduko galderi izan zen, Inigo, ze pasatzea? Eta ansiedadi dauket, eta puskauen nintzen. Hasi nintzen neharrez, nire etxekuek konta horre izan zen, hola eta hola dabil, gai sensiblik lantzen nahi da, eta batzutan fakturi pasatzen xo, aste hondan fakturi pasatu xo, beste gauz batzuk badaude, baina bati bat, hola dabil. Eta nire neharrez. Eta esan ziren, bale, zu sala esperatzea jungo, torri nahekin. Eta eman dinduen kuarto bat dea. Eta utzi ziren edetzaten, eman ziren pastilla bat, bernulako, momentu hartan, eta gero ja mediku torri zen. Baina itzen genuen, intimidade hartan, eta neure laseixo sentiu nintzen. Empatia ariketa hori, oso eskertutena. Oso beharrezkoa da. Eta oso beharrezkoa da. Gauza da, harritzen zaituela agian ez dalako normalena, ez da, baina izan beharko litzateke. Daia da baitare gaudela gizarte baten nun badirudi posik egoteko derrigortasuna dekogula, ez da, edo bestela gure akatza dela, da hori oso arriskutsua da baitare entzuten ari den jendearentzat, jakin desan, momentu batean oso txarto sentitu alzarela, da urrengo momentuan hobeto, eta... Eta posik egoteko arrazoi hoxek askotan lotzeie lanakin. Baina lanakin bakarri. Eta esatezu, bai, nahi gustatzen zen lana, eta guztua jet, eta lankide oso nauzket, eta batzui lagunek ozeileko privilegizure bai, baina bizitxe gauze asko da. Hori da. Zeratik limitatzea beti gure lanea, ez? Ez dakit, elkarrezketatan, eta hau ez da reprotxe bat, ez hartu reprotxe bat ezela, baina esan etena da. Adibidez, zukeni aurkeztu nauzu Inigo Antxorregi gidoilari eta idazle. Gauza gehiago esan nahi nituen. Karo, eta batzutan pentsatzet. Ez nahi zai esaten gizkin dezunik, baina batzutan pentsatzet. Eta zeatik ez nago aurkeztu adibidez lehen hemen hitzean jardun duguna Marbelita bezala. Bai, guztiz ados. Zeatik ez nago puto friki bezala por ejemplo. Aurkezten. Eta zeatik nik ez ditzen berdinen neure gonbida hauekin, ez? Hasi baino lehen justo aipatu dit kamerari hori, ez hitzaidala gustatzen definizioak emotea orkesterakoan, porque baita ere uste dut dela, ez dugu goratzen norena den esaldia, pero definir es limitar. Uste dut dela Oscar Wildena. Eta gauza da hori. Gauza da hori. Ez que gauza asko, Sara, ez dakit... Y si te limitas,
Pues igual no empieces por el trabajo. También, baina hori esan nahi nizun baita ere, dala beste trampa itzel eta kriston ona, ezta? Sistemarana berriro ere egoteko danak horrela, pentsatzen, wow, txartu egin dut lanean, eta zure familiarekin, eta zure bizitzako bestelako gauza garrantzizko horiekin, zer egin duzu? Hoi da. Baina ez duzu denborarik pentsatzeko, eta dirua behar dozunez, oza, dinot, nola desmontatu baita ere trampa itzela hau, zuzaia da. Nola kentzet hau. Nola kudeatu. Asteburuak zainduz, ezta? Adibidez. Horretik esate dizut ez dala reprotxe bat, porque nik ez dakit nola aldau hori. Eta batxu zeharrez dan beraz. Claro, baina azkenien beste alde batetik izakiak beti da nik bilatu ditu nolabait definizioak zerbait hartzeko, ezta? Ezin dugu jasan ezer ez ulertu eta orduan definitu behar gara eta sartu behar gara taldetan, baina ia da hori zentzu bateraino helduko balitz bakarrik, oza, dinot, bakarrik horrela, bazara hau, baina beste hainbat gauza ere bazara, ongi egongo litzateke. Baina definizio horietatik gero ere banaketak agertzen dira, ezta? Edo bata bestearen kontra juteko joera horiek eta orduan hori da zailtasuna baita ere ikusten dudan hor. Claro, claro. Ni definituko da, ez dakit, aktivista, no? Edo aktivista dan jendea, adibidez. Ja, sauzen kasiatzen eta... Claro, bai, zentzortan oindik eta zailo. Oso zaila. Zu nola definiko zineka? Ez nintzen definituko, eta gorrotu dut baita ere, eta, de hecho, neukan jarrita lehen definizioan, to define is to limit, definir es limitar, esan dizudan esaldia. Gustatzen zitzaidalako gero kondu dut, esan dudalako, agian, ez dakit, prepotenteare iruditu daiteke, ez da. Baina eske, benetan betetzen dut inork ez lukela bere hori da. Baina hala ere behartuta gaudela, orduan ez dakit nola definituko nuke Inigo. Nauzu bezala, ez dakit zein den maila aproposa. Hasi beharko geha esaten, ez, batzutan telebistan egin rotulok sartzare tokatzen zaigu, ez? Izena eta kargua, ez? Claro, bai. Eta hasi beharko geha esaten, Inigo Antxorregi. Depende. Eso es, depende del día, del momento del... Bantxe hortan, igual aitzaki honekin nator da, igual bai da egokia. Baina gauza askota da segia. Nik uste dut baita ere gertatzen dela definizioak etortzen direla kanpotik. Hau da, kritikoak, adibidez, musika talde baten pentsatzen ari naiz, lagun bat daukadana, Cecilia Payne, eta haiek deskribatzen dute orain beren estiloa surf oskuro bezala, baina kritikari batek surf oskuro jarri zuelako artikulu bat. Surf oskuro? Eske oso ederra da, adjetiba. Bai, surf iluna izango litzateke euskaraz, ezta. Baina bai, eta haiek hartu dute, bereganatu dute, baina ez zuten esan haiek bere garaian gu surf iluna gara, surf iluna da guk egiten duguna. Orduan uste dut nahiko laguntzen duela baita ere kanpokoak definitzea, guk ikusten garen moduan eta nolakoak garen... Betu, de hecho, nire filosofixe oso ondo definiuzun kazetai batek, bai, berriakue, Arantxa Iraola. Elkarrezketi gintzin, eta momentu baten, ze nik beti esaten, bai, humorien euskarri bada, bai lanien, bai etxien, bai bizisen, humori oso importantian ez da, eta azten parrafadatu esaten, Arantxak idatzi zuen, holaxe, hitz gutxitan, humorea du lanabes eta babes. Eta esan hon, oi da? Ulertu nao! Ni baino beta ulertu nao. Oi da, bai, oi naiz ni. Hoi naiz ni, ostia, fíjate. Bai, eta... musu bat, Arantxa. Eskerrik asko nik neure buru baino hobeto definitzeatik. Kazetari eta psikologoa ona izatea. Bai. Bai, jo, pasada bat. Beno, ez dako zerikusik, baina baita ere agian deko zerikusia modan dagoelako, baina baita ere gai beharrezkoa dalako amatasunaren inguruan mintzatzea. Eta beste egunean, Laura Sam, poetak, egin zuen poema bat, oso gomendagarria baita ere, umien inguruan hitz egiten, ezta? Perspektiba aldatzen eta esaten, bai, amen inguruan hitz egiten dugu asko, baina pentsatuko dugu umien perspektiban, alaben perspektiban konkretuki. Orduan nire galdera da, zuk nola ikusten duzu zure aitatasuna, 80ko, ezta? 80garren hamarkadako gizon bat izan da, ez dakit nola esan. Uste dut gutxiago galdetzen dela hau. Bai, oso galdera ona, oso urrun ikustet. Baino, ustet hor ere aigeala debate oso sanuku gitzen. Ez? Aman papela, haien papela. Naiz hau sartzen iritzi bat ematea ez tema delikau edalako. Baizik eta, eske, hain urruti ikusiet oinzuk galdetu izun arte aitatasun kontue, inoiz ez detela igual nire inguruko, bai, neure burue
hor kokau eta iritzi bat landu, ez? Orduan, aldatetik esaten dizut, zertako hasiko naiz hemen hitzek asmatzen. Bueno, baina momentuan ere... Baino, bai, bueno, gero, claro, gurasotasunek asko daude, ez? Ze batzutan ikuspegi oso heterosexual batetik behitzezako baita ere. Baino, bai, egixe da, behitu, ontxe burure etorri zatena eta gizon batek kontatzen zuen baita, supermerkauen. Eta, nola esaten zuen? Bai, bueno, erosketak egitea junde, ez? Eta, alaba gauzaken, karrituen, holaxe. Antzik joen, gauza kargaute da, eta atzien bi emakume eta gizon bat uste esatezula. Zeudela, adin ja oso aurrea egin da. Eta ikuste zeben, dara kargatzen, da umiekin, da eta atxe eredugarri hori ikuste zeben. Eta esate zuen, jo, que bien, que ayudas en casa. La típica. Eta tipuek erantzun omen zuen, no, yo no ayudo en casa. Eta hasieran, ze esaten nahi da, gizon hau, eta yo cumplo con mi deber. Un aplauso para... Ez, betu, aizetasunen ingurun iritzi bat ematekotan ikuspuntu horrekin. Konektatzet ez tala ni nire bikote hipotetiko da momentu honetan fantasiazko horri lagundu itxesotela, baizik eta bizi bat daukeu aman komunia, eta bizi hortan bizo dauzkeu geure erantzukizunek, eta ni neuri egin behar ditut. Enaiz inori laguntzen nahi. Hori da, guztiz. Betu, ez naken iritzik, eta batea lortu duzu, nun baitetik. Iritzi gana. Claro, eta agian ez daukazu iritzirik baita ere, gizonezkoa izan da, agian premiazkoa ez delako hain premiazkoa dinote, baina egia da galdetzen dela gehiago amatasunaren inguruan, eta uste dut interesgarria dela zuen lana baita ere joratzea. Bai, klaro, eta amatasunen ingurune, igual oinarte beti ikusi eta amatasune oso glorifikaute bezala, ez? Da todo color rosa, gauza asko bezala, hileku beha bezala, lagun batek egiten da, jo, eske, oindik gaur egun hilekuentzako produktu askon zera, anuntzizuek eta odola urdine da. Ke me estás contando? Eta guztiak dira la rosa. Unikornixuk algea, hola esaten zuen. Eta, hileku tapau bezala eta rosa koloreku bihurtuan bezala, urdin kolorekua, matasun ere bai ikustet asko glorifikau dela. Ze, gehaztezea, testigantza batzuk irakurtzen o entzuten, eta tanetik dago. Matasunune oso gizki bizi izen debenak, edo eta aurreuki eta depresio baten eridinak. Ez hori oso tipikoa da eta ez da hitz egin orain arte. Bai. Eta, bueno, ondo da hitziti baita ere, hola, batzui, gauz batzuk erdeaz esaten bezala porcentado emate genitunak, basatu dizu, etzan danan ikusten nun bezala, eta hori beti da ondo. Bai, gainera dela beltza dotzuria izan beharrean, gauzak orokorrean grisak direla. Hori da, gris eskalak bilatzi, Bai, ez erromantizatzea gauzak, beste gabe, hori. Ez errez. Eta gaixotasunekin asko itea, hori. Bai. Gaixotasunekin, ha ganado la batalla contra el cáncer, ha perdido la batalla. Zesaten egizea. Da gainera paralelismo beliko horiek, en plan... Bai, dana. Eta txarrana da, esan benetan kantzerra superatu duen baten hauen ulertu lehiket. Superau ez duen, bizi izen ez duen baten, ez zautz ez duen baten hauen esaten, tranquil, hau ez da hiliada. Bueno, nik alare uste dut, agian hori, adjetibo beliko horiek edo, eta gaur ikusi dut kolon intestinoaren gaixotasun baten inguruan zan, eta kamisetak ziren FAC-Crohn, sindrome de Crohn. FAC-Crohn, abitu. Eta pentsatu dut berdina, izan behar da hain agresiboa edo hain... Mesua izan behar da hori, agian zaindu edo sendatu minau, baina ez dakit nola esan. Ja, betu. Bakoitzari balio diona, Bai. Jaixotzezakon, gehonik zargin konektatzetan zarginez, bataia egin bintzat, desluego ez. Ja, hori da. Horxekin ez. Bai, baina da muy de titular, la guerra contra el estabizio, bai, guztiz. Egia da. Bale, Inigo, eta gero beste galdera bat, orain aipatu dugula, baina guda singuratuta gaudela, nolabait esateko baita ere, aldaketak klimatikoa daukagula alde batetik, gero elikagai industria, bai elikagai haragi, elikagai industria, zein era paradosiko baten baita ere
industria veganoak ere bere sarrakeriak edo egiten ari da. Orduan, nola uste duzu, mantendu daitekeela konortea, esan nahi dut, ezin du dana borrokatu, zein uste duzu, zein da zure jarrera honen aurrean, ezta? Dinot, lehen aipatu dugun moduan, agian elkarrizketatzen dituzun pertsonak historia ponteteak dituzte eta etzera eramaten dituzu, niri ere gertatzen zait, begiratzen dudala nire inguruan, eta ikusten ditudala hainbat eta hainbat guda, edo guda, bai, gauza hauek bai burrukatu behar direla, ezta? Eta esatu dut, ez dakit ondik hasi, nola izan koherente, zein... Ja, eixa bitu, adibidez, elikadurai dagokixonez, nik aragixe jatet. Nik baita. Bai, eta... Eske horre azkenin da, amatasunekin bezala. Gauz batzuk, hola die. Baina gero realidadie azaltzea, eta beste bada, ez? Eta, gauz batzuk asko impactatzen, eta gauz batzuk asko kuestion hau arazteizkizue, zure bai bizi ohitura batzuk, bai dana, bai iritzisek ere. Nei ze pasatzen zat, eixe da, naizela oso aktivistia. Porque igual, jakek guda hitze ibili deon, eixe da baita ere, azkenen urtetan nire guda ondine neure burun kontra inbehar izan dutela. Horren igual, bai honaiz oso deskonetaute mundu horrelatik, eta ez da hitzaki bat, bakit, baina gauz egin bezala. Eta gauz askotan galdu iten naiz. Orduan, eixe da, gai batzutan eguneratze geixo behar dela beste batzutan baino, eta, elikadura industriena hoxetako bada. Eta, ez dakit. Bai adibidez, areagixe da, arraixe eta apartela gata, ez guztiz, baina apartela gata, bai, flipatzet supermerkao baten, sagar bat plastipikotik ikusten. Bai. Olako gauzek adibidez. Olako gauzek esatet, zertan nahi gea? Eta plastiko sobre plastiko, asko. Plastiko sobre plastiko, bai. Eta platano txuritute eta ja moztute, eta zatu, aber, Zeba. Baina de repente, campaña de concienciación sobre el uso de plástico, plastiko saltzen dut pertsona berdine. Zeba. Hori da, ordun? Zein da jarrera horren aurrean? Ez dakit. Hori da, de repente tortzie, zientifiko bat, eta abertxorra esaten nik, baina nire espezialidadi da, orduan esan nik. Hori da, de repente tipo bat etortzie eta esati, hemendik aurrea, ezin dut kakain. Baina, nire katalogun dagazue, munduko lasanteiko eta hartu zazue. Kiston txorradi izaten nahi naiz. Ez metafora, ez aizkizu gustatzen, baina metafora argia eta ona izan da. Ez que ja, hainbeste kontraesanekin neu nekatzen nahi naiz. Nekatzen nahi naiz, porque... Bai, osea, gauzek benetan aldatzen azteko boteri daugen jendiek... Osea, denbazun responsabilizatzen zaio, adibidez, laneako txinjuten haibadin mazera planetik ikiston mineginen. Aizea, eta, bale, bai guela, arrazoia da beso. Baina hor, ikustetan fabrika hori, kepillo hori, auskalo zenbat produktu kimiko botatzen ari den fabrika horri, ez duzuz ezer esan behar, zeratik jartzen ditugu beti ardurak banakakotan, ez da? Herritarrengan, zeba? Despolizitazen gaituzten bitartian, zetik zure errua da, ez da? Eta ni nahi zai esaten honekin, balonez fuera nela gatakin. Ez, bale, baina ni eskatzen zaten ardura berdine, eskatzen hori, ez? Bati bat, gauze galdatzeko baliabideek dituzuen, oi? Hori da gauza, baina haien burmuinen gainean ez dugulako efekturik, ez da, ez dakigulako nola egin, eta badakigulako edo hori horrela denez, porque hori da, como Kiotoko protokoloa silatu egin zen 2010 inguruan, nio gogoratzen dut negoela egiten lan bat aldaketa klimatikoaren inguruan, ez ere ez da aldatu, bakarri junda txarrenuntz eta orain dekogu jendea esaten duena ez dela existitzen. Edo lurra laua dela, ez da, orduan garai horretan gauz, dinot. Hoiz egin nik oso ondo pasatzen. Bai, baina ez, gauza biak dira dinosu. Zelako beldurra eta pos. Baina zemateaino dauke ignorantzitik gain naiz baita ere, baina zemateaino dauke diskurtso horrek onarpena.
Baina eske badau jendea, ez dana, osea, dinot, jendea asko pentsatu duena eta horretara llegatu dana bertan sartu delako. Nik uste dut dala baita ere fake newsen gizarte horretan gaudelako, da orduan agian hainbat eta hainbat berri jasotzea hain askar eta ez jakitea zeintzuk diren egia, zeintzuk diren gezurra, horrek eramaten zaituela, ez dakit nolabait kontra egitera eta ja absurdo hori besarkatzera, Ez onartu nahi ere badagoela. Ez que niretzat bestela ezin dut ulertu, baina eske ezagutzen dut, osea, ez dinot lagunak ez ditut, baina ezagunak baditut. Lurra laua dela defendatzen ari direnak, eta ez dira pertsonak izango zenukenak, ez dakit, ez du pentsatzen, ez dakit. Nahi gabe zure lagun horiek nire podcastien lekue dauke. Bagian, bai, aurrengo elkarrizketerako. Bai, hola, bai. Zer gertatzen zaizu? Diagnostikoa zein da. Galdera horrekin hasita, gero jabea nahi duna. Burmuin lautasuna baita ere, nola biteko. Burmuin lautasuna, gustatu. Ziurazko jende hori ere kantzaute dau. Zuk esan duzu moduan. Ba, izan lehia. Ez que bestela ez dut ulertzen, dinut. Izan lehia. Erantzun hori izan behar da, bestela ez dakit. Porque ja jartzea zalantzan zutabe horiek edo nolabait oinarte eraman gaituzten bilakaera zientifiko, teknologiko eta bestelakoak ez dakit nora eramaten gaituen dinut. Bai, tal cual. Eta, bueno, gizarte eder honetatik nolabait eskapatzeko eta baita ere aldatzen saiatzeko antzerkia tresna bat da, nahiz eta ez nauzun utzi zure burua dramaturgo gisa aurkezten utzi, baina esaguz. Ez ziten postu iruditzen nahi izan, bueno, bai, antzerki zen ibilizen naiz, bai, aktore, bai, idazten, baina ontxe bertan oso aparkaute dauketan gauz bat da, gorputzek eta buruk eskatzen zilako. Ez dakit. Bai, daude gauz batzuk ez nuna ondo gestionatzen jakin. Oso tipo urdurixen naiz, de por si, oso. Eta ni emanaldi bat baino 5 hilabete lehenu ja urduri jartzen nintzen. Eta testu niri bada, oindik eta gaixo. Doble urduritasun. Bat, antzestu berdetan papelagatik, eta bi, nik idatzietan testu hori jendiei gustatzeko, ez bakarrik publikui, baizik eta testu hori hartu duen aktoriei, ez? Sartu nintzen azkenengo 2 urtetan bati bat, eta ez dakit oindik atea naizen guztiz. Baina sartu nintzen autoexigentzi maila baten, egauzala momentu da esan una, stop. Stop inigo, zer bestela berriz zulo haue. Ez ki ikusi inun. Trigger. Ikusi inun otsue berriz bere hankie asomatzen. Eta oso jende gutxikin itzin dut, ontaz. Baina esan berra du. Eta horretik esan dezunin dramaturgo, esan dut, ontxe bertan enintzek gaula orkestuko. Ze sendatzen nahi nahi zen gauz bada. Itzuliko zarela argi deket, baina egia da, klaro, zuzendaria izatea eta baita ere aktorea izatea aldi berean zuk hori ere egin duzula, dinot, zuk idatzi duzu testu bat eta haragitu duzu. Osea, logikoa da, zuk nolabaiteko joera badeko zu oso kritikoa izateko sentikorra eta bar, agian ez zarela jarri behar hortan, baina edo gutxienez ez egin dana batera, delegar, no? Garrantzia. Bai, ni naiz pertsona bat, eta ez dutzen anunak baki. Ez dakit da nire enkantuen da nire aldetxara bixe batea dien o zer dien. Baina bai, banaiz pertsona bat, neure motxila, kanpotik pisua jatzea, noski eta noia jatzezaku, baina aldi berien neuk pisu asko gitzet. Horrela egin da gainera, no? Bai, eta igual niku puteute bidin batek esate, aizu, emango jazu hau edo, nik bai. Eta gero jungoa pertsona hori, da eske puta seme horrek eman dite pisu hau eta hemen segit. Sí. Horregatik, bitu, lehen esaten nuna, gaur egun zen mun zaude, ikasten. Ikasten, autoexigentzi hori bajatzen, neure buru maiatzen, ze batzuten ez dut lortzen. Eta, lan pixket gehatzezaten nan kontzientzisegin. Eta agian gauzak hain serio esartzen. Ez dinot seriotasunez egitea eta gauzak patxadaz ez egitea, baina uste dut horrek ere desgastatzen duela pilo bat, eta horrek. Horregatik da humorea lana bez eta babes. Ze
humori ez banu ukiko, eta humori esaten nahi zai esaten jendiei parreina arazteko kapazitatea. Pentsa honetela, pixket badauketela, batzuk imentzat lortzet. Baina nik humorie ulertzet bati bat bizi filosofi bezala. Guztiz. Hau pasauzat, bale, oain gizkin nago. Cuidado. Jak. Nire hau nintzen medikuna lehenengo aldiz, nire burun idea oso makabrukin eta oso gaizki eta... Liburuan ere aipatzen dituzu. Zulun, baina zulun. Nik nintzen mediku batena eta kanpon zegoen kartel bat esatezuna hemen euskeraz hitz egin dezakezu. Eta zen eskerrak. Eskerrak, pasatzen zaten dana ontxe lortu etela hola ordenatzi pixkat mediku izan berrekua. Esan berretetan dana erdeaz esan berbaet. Jai daukeu. Jai daukeu. Eta, bueno, alako baten inigo, eta sartzen naiz, eta egunon, esatet, eta bueltan, buenos días. Eta ya esan, adiós. Hemos sido engañados. Adiós, hemos sido engañados. Ostras, konturatzeko ja eseritzen egin zen, neuen panorama berri hori. Eta, ¿qué te ocurre? Eta, informazio dana, traduzitzeko denborik gabe eta kapazitaterik gabe, esan nion, pues nada, que me quiero matar. Pum! Eta... Titulares. Claro, eta, qué directo eres, no? Eta, claro, momentu bertan, ez da oso gauz serizu da. Eta, claro, mina handixe nauken, oain, urte batzu pasain nin, eta denbora pasain nin, eta nik hau bai gogoratzetan nin, eta bai kontatzetan nin, jendik beti jau barre. Honekin edo eta esperantzan telefona deitu eta inok ez hartzikin. Ez? Ez que hori zona da, metaforikoki barkatu, nire... Karo, eta ni mezu egin de... Geo Mr. Wonderfulek esango, la esperanza lo único que se pierde, pues a mí no me ha dejado ni buzón de voz. Muy fuerte. Eta jendik parrik jau, eta horretik esatet, gai zerixotaz denborikin, noski, porque denborik esan dertze ditu gauzek, gai zerixotaz humorie laike. Eta humorie oso sanatzaile da. Bai. Eta gutaz barre egitea, esaten dela ohituraz, baina eskegia da. Eta gutaz barre egin aldugu agian denbora igarotzen denean, zuk aipatu dituzun ereduak bezala. Hoi da. Baina gero batzutan jendi txokau itxixo, ez? Gero oso kuriosu da, ze batzuk ikuste jut reivindikatzen humorien limite batzuk. Nik beti diferentziatzen humorie eta burlie. Ya está. Burla, humorie bezala kamuflatzie, hoi beste gauza bat da. Baina humorien beti aldarrikatzea dugu geure buru esparreikie, baina gero gure buru esparreikien egane, eske gai hori, eske bestie, zertan gehatzea ez da? Eta nitaz hain naiz, ez naiz. Ezin badut ni nire... Joder, neure buruz ezin badut parrein, eske barkau. Baina, ez dakit. Garaiz oro horretan gauz, mundu laua eta baitare hori, limiteak. Limiti, ezin hau, ez jantzi hau, ezin parre hontaz, ez? Xilduko zate dano favorez? Bai, ondo legoke. Bizirauten nahi gehan, gara jauetan, biziraun aldet nere era, favorez? Mundu amaiera honetan gainera, hainbat eta hainbat. Bai. Ahí está. Aldarrikapen guzti ederra iruditzen zait eta beharrezkoa. Vale. Eta gero, lan egiten duzu baita ere telebistan, Inigo. Bai. Nola ikusten duzu telebistaren egoera, orokorrean dinot? Orokorrien. Bai. Telebista, bera, ez da la caja tonta, que se llamaba, da orain gaurko bilakaera, ez dakit egondan edo ez. Bueno, telebista tradizionala daukean netzat erronka bat, plataformakin konbetitzi, ez da? Sinema bezala eta... Sinema bezala, antzerkixe beha bezala, inkluso, nago nuke. Orduan, ustet jendiekin berriz konektatze bat bila hor dela. Berriz esatet, ez dakizin den bidea, nik guionista simple ba naiz, eta idea dauzket, baino, karo, ez dakit. Gero nahi gaina gustatzen dut kontatzi, eozin modutan eta eozin moduta iztie jendiei.
ezin moduta esatetan nahi naiz, izen telebistan, izen holtzan, izen pantailan, berdin dit, nire historizu kontatzi gustatzen zait. Izen fikzizua edo ez. Ordun, igual, berrize historizu kontatzen hasi behar du. Igual hori da bidea. Ze ustet, batzutan fijatzea gala eredu batzutan, programak edo, programak itakun edo produktuek itakun, esango et. Fijatzea eredu batzutan, izatetena, hau da, nahi duna egin, hau da, nahi duna kontau. Dakit, norbeak indarreko hausnarketi da, baina kontau ditzagun historizuek. Hori gustako ziten, lortzie orokorrin, ez telebistan bakarrik. Hori da, bai, egia da, porque orain pentsatzen ari nintzen agian kasetaritza edo edabideetan orokorrean dala, ez da joera hori edo. Bai. Baina, zein uste duz izan beharko litzatekela, edabide publiko baten funtzioak bete beharko lituzke edo eduki anitzak izatie adibidez? Hori bai. Azkenin zerbitzu publikoa da, eta publiko ere anitze da, ez? Baina, klaro, publiko mota baten bakarrik zentratze bat limazea. Edo audientziaren esklabu guztiz morroia. Audientziaren esklabu bihurtzea limazea, horre arazo bat egon laike. Eta hau esatet, telebiztia nahiko guztia ikusten pertsona bat bezala, Nik telebiztia ikustetan guztia ikustet. Bai. Kompleku gabe esango, baina batzutan zenbait gauze faltan botatzen jut. Bai. Bai, hau gutxinaka lortzen dugun, ez da? Kabida emotea baita ere gauza hauei edo. A ber. Beno, lehen geratu zait galdetzeko, antzerkiaren inguruan mintzatzen ari ginenean, baina, ahaztu egin dut, baina zuretzat ezin da funtzioa baita ere artearen funtzioa, ez da? Hori ere agian edabidetan egoteak, edo leku izatea, baina dinot, como la poesía es un arma carga de futuro, ni beti gogoratzen dute zaldi hori, baina ez dakit. Bueno, nik arti batzutan ulertzet realidadien parodia bat bezala, ez? Batzutan hola ulertzet. Baino, beldurre emateit batzutan, ez otegean geixegi obsesionatzen nahi, izen artiekin, edozein arte. Ez, artiekin mundue aldaun nahi hori, ez? Ondo da hola, eta uki berdala puntu hori, baino puntu bate arte. Ze mundue aldatzeko kuadro bat, antzeslan bat, edo liburu bat, baino gauza gehiago berdia. Eta behitu ze pasatzean baite, askotan realidadie aldatzie hain zailean ez, eta hain prozesu luzie. Askotan mutegea fikzizue edo artie aldatzea, ez da? Eta atakatzei jugu oindela 100 urteko lanak. Ze pasatzen lo que el viento se llevokin. Eta ez denik pelikuli defendiko, Ez denik pelikuli defendiko, ze, ez zat askore gustatzen. Obra horren kalidadie, sin más. Baina oso pertsonala da hori, azkenean. Bai, baino... Gaur egungo balore moral da etikuekin, inkluso, oindala 2 urteko gauz bat epaitzen haste bat imagea, dano gertatzen dugu galtzen. Oindala 100 urteko, Gure ikuspegitik, bai. Hori da. Eta orduan, nola realidadi ezin daun aldau, astegea aldau naixen, realidadien antz geixena dauken gauza hori. Dala artie eta kulturia. Eta esate dugu, abola ez! Zeunak nire diskurtsukin ez du bat hilen. Nik askotan pentsatzet, eta bello ez diela urte asko pasau. Gaur egun posible litzazke breaking bat bezalako telesaiek. Baina ez bakarrik hori, hainbat eta hainbat abesti... Abestixek, eta... Posible litzazke... Simplemente 2008 urte hontan, bukatzen edan urte hontan, jarri breaking bat ikusten, eta ez asarrau Walter White ez talako pertsona ona. Ja. Eta Walter White ez talako ni bezala, jo que se, animalistie. Ja. Utziko iso, etengabe geure burue 100% reflejaute ikusi behar hori artien eta kulturan. Ze nekatzen nahi naiz. Nekatzen nahi naiz eta asko.
Horrek gogoratu ditu eta barkatu Oskar Wilden inguruan berriro mintzatzeagatik, baina Oskar Wildek idatzi zuen liburu edo eleberri izugarri bat dela, El retrato de Dorian Gray, oso ezaguna dela, eta tipuak prefazio bat idatzi zuen oso gomendagarria baita ere artearen askatasuna defendatzen. Eta artean nahi den inguruan mintzatzeko askatasun hori defendatzen. Eta tipua bukatu zuen kartzelan idatzi zuenagatik eleberrian, eta baita ere homosexuala zelako, berriro ere oso historia ezaguna, edo errepikakorra. Esan nahi dudana da, basela eztabaida bat zegoena, 1900 hasieran, lehenago 1900ean hil zelako, eta oraindik ere jarraitzen dugulako horrela. Eta gero beste liburu baten irakurri berri dut, Como leer Lolita en Teherán, oso ondo dagoela, naiz eta oraindik ez dudan bukatu, eta bertan tipak esaten du literatura dela egia deskribatzeko edo egiara hurbiltzeko tresna bat. Ez dugula hartu behar literatura eta artea orokorrean errealitate gisa. Orduan da hori, bestela, errealismo magikoa, fikzio guztia botatzen duzu, osa dinot, zer zauz, nik agian defendatu dezaket, ez dakit, emakumeen askatasuna eta abar, eta agian aipatu dezaket bortxaketa bat. Dinot, beste gauza bat izango da, 2 kapitulo dedikatzen badizkiot bortxaketa hori deskribatzeari. Uste dut, gaudela berriro ere azal fin horrekin, eta berriro ere begiratzen agian garrantzizkoena ez den leku horretara, nolabait, ez dakit. Bai. Eta gero ze pasatzea, boteri duen jendieke berdinei, jau. Karo, orduan, guk eredu hori ikusitxe kopiatzen hastegea. Ze, klaro, Espainiko erregizan gizon honek, oin ez da ona Espainin, baina, bueno, abioien viaje batzuk inditunak. Gauz bat diteu, gauz oso txarra diteu, eta ez da ez pasatzen. Areta geixo, biba el rei eta biba eta bai. Sí, y la ley. Oain, rapero batek abesti bat diteu tiporre egin duna ningunon, eta kartzela digu, Horixe. Sesgo bat deko, ez da. Eta orduan batzutan, ez orokorrien, baina bai parte bat, publikoen parte bat. Orduan, parte bat zentratzea, esan berri, tipo hori kartzela jutie ez da bidezku, hori izaten hasi berri, esatea, hori kartzela jundala, haure bai, da haure bai, da haure bai. La resistenciakin pasau zen, ez dakizen monologo zentzurau, da, hau zentzuratzen bazue, zentzurau, totu gea, zer gea. Joera handia dekogu hori egiten, hemen, egia da. Karo. Eta azkenin jarrera bat kopiatzen egitea. Baina, klaro, ze pasatzea baita ere, goixen daun horrek boteri daukela. Guk ez hainbeste. Ez hainbeste. Trampa, perfektua berriro ere, Beste bat. Bai. Beste bat. Beno, meloi hau gero mintzatzen jarraitzeko gai adina dekoz, baina aipatu nahi nizun baita ere, edo zuk aipatzi zure lehenengo eleberria, deitu daiteke ez da, Katu. Bertan, esan duzula aktivista esarela, baina nik uste dut basarela pizka bat aktivista, zure lehenengo eleberrian ere bulina aipatzen duzulako, da pizkat iluntzoa delako ez da, Katu batek, zer, komentatu zuko beto. Bai, Katu da azkenin beldurrezko historixo bat, eta beldurrezko historixo bezala, Katu bat du antagonista papelien, Katu beltz bat, eta nik beti hau kontatzet ze kontrapuntu ulertzeko oso ondo da. Baionak pelikulin zuen, noveli astuzaz eginan, Un monstruo viene a verme, eta pelikula hori ikusten nahi nintzela, monstruo hori hain txintxue, hain ona, hain zea, nik derrepente galdera bat inizuen eure buru izaten una. Eta monstro honek beste intentzio batzuk ikiko balitu, hau da, jendien sufrimendua handik elikau balitz, ze pasako litzake. Eta hola surgitu zen idei, eta gazte batentzat testu inguru, ez dakitze bare ez da erantzune, baina bullingen testu inguru interesanti iruditu zuten. Jokatzeko, oso novela violentu da, baina bullying ere ala da. Oso violentu da. Naiz eta batzutan violentzi hori ikusezin edan, fisikoki ez dalako gertatzen ez. Baina, bai, azkenin, Katu hau azaltzezako bullying sufritzen nahi dan mutil honi, hasierri, eta esate jo, hiru mutil hauek bullying aiza ditzu, nik jata akatu ingo jut, azkarra gizkizan da, jata akatu ingo jut, baina, ordaindu behar duzun prezisu da batxe, maite duzun persona bat eman bertetelanekin. Eta tipu bai ez esateu. Eta horaztea.
Txantzan. Baino horre azkenin beldurrezko relato bat da, eta bullyingek gaxe da. Ez, eta hau gustatzen zait azpimarratzea. Ze batzutan paratzea igual Oskarrak, ez? Eta pelikula bat, igual dize pelikula dan. Eta, zertaz dihu eta maskulinia tosikoaz. Ja. Eta, bale, gaia bai, zertaz dihua maskulinia tosikoaz, ez da. Definitzeko joera, berre. Zertaz dihuan! Ez, kauboi bat bizi dela, ez da gino, da eman berditu ardillak, no seke, eta, hori alda? Nun dago maskulinitate profesioa? Eta bada hola, eta erretratatzen dela, baino... Bai. Ostia, gaia beti iztala historia, baina eske tendentzi hori hartzen nahi geha. Bai. Tendentzi hori hartzen nahi geha, eta betetzen ditugu gure idatziko egozer gauza, diskurtsoz, autorean diskurtsoz, eta... Adjetibos. Bai. Bai. Eta bazpare dana mastikauta emate dugu, inork konfunditzeko aukerak ez da ukitzeko ere. Ze, bat emate pertsatzen ni persona txarra nizela. Walter White idatzi detelako. Antieroen garaian gauz baitare, zentzu horretan. Jode, ingurauta gaude. Bai. Baina, bueno, saiakera bat inberdeu. Saiakera bat inberdeu. Diskursoa guki berdia eta importantia dia, eta nik baloratzen dut. Baina, zaindu narrazioa batik bat. Ez dakit. Ez dakit ino ulertuko duen. Nik uste dut oso ondo azaldu zarela, beraz, ziur ulertuko zaituzte. Gero oso bolada petralen nabil, ez kontu nun uki ia ezer, baina oso bolada petralen nabil. Ba, honak nola izan beharko dira, ez da? Helduko direla. Baina niretzat katu eleberrian bada interesgarria, ez dakit, baina Karo, bullyinga jasan dutenez, baitaren mehatzu hori edo, mehatxua baino, bengantza moduko hori, nun dagoen, ez da? Ez dakit, nun dagoen, bai, justizia, edo, filosofikoki uste dut hori ere jorratzen dela bertan. Ez da, gaia egia da, eta barkatu nik ere aipatu dudalako horrela irakurri dudalako deskripzioa, baina egia da, bullyinga, azkenean zeharkatzen duen, edo testu ingurua dela, ez da? Bai, hortaz egin zen. Bai, baina horrezatik dinot. Azkenien, zuk zaudenean oso egoera txar batean, eta zure kontra egin dituztenean gauzak agian ere zure bengantza hartzeko desira hori, nun dau, puntu hori ez da. Niko xe plantatu nun, esate dugu, violentziak ez daka ezer honik, eta, nahiko ados nagoz, violentziak hartzeko beti, ez? Bai. Baina, geho beste aldeatik esate dut, eta... ze pasatzea momentu hortan, ez naiz justifikatzen nahi. Baina momentu hortan bide bakarra hori dela ikusi duen personakin, ze pasatzea. Ze puntu taino iritsi da persona hori pentsatzeko. Hori da galdera egitena. Ez da terrezago zen izatea, kampaina eskolar bat egon zen gai baten. Échale huevos al bullying. De verdad? Échale huevos al bullying, eta zan, échale huevos al bullying, da buruan arrautza bat esplotatzea. Oso inklusiboa gainera, Madre mía. Horako kampainak adibidez oso erraza hartzitugu, porque oso diskurtso erraza da, eta gaina biztosu eta divertitu eta nahazun dana. Baina gero hor pixka serio jartzen zera, eta ui. Bai. Eta orain seriotasunetik kanpo bukatzeko aldatu beharko dugu eta berriro ere aldarrikatu beharko dugu gure limiteen eta ez dakit gure denbora librearen edo askearen zaintza hori adibidez, edo zer geratu zaizu zuri baita ere esateko. Uste nuna baino gehiago itzen dut. Bai, eta oso ondo gainera, eskerrik asko. Nire gainan entorren hori da zira, izango bat ez dakize, garaziki, katxondeo pixkatu giko dugu, eta amatasuna eta, Ja, eta nien zan dut zute barkaila zu. Nola? Hasi unan perrona, Iñigo. Bai. Bueno, baina humorez. Ez, baina, a ber, nik, guztuak hau ez dakit, ni nago oso fase esan dizutena, petral baten, eta igual gauz batzuk ikusteko dauketan modue, ez da egokixe. Baina nik ez dut uste, ino egi absolutu inoiz daukenik. Eta nahi batea etortze bat da, izu, lehengun esan zeruna ez da egin nuen, ez nago ados, da nik hola ikustet, etorri eta esan. Edukazizukin, favorez, porque oso buiosu geha, gero eta buiosu geha. Baina etorri eta esan, itzein da egun. Baina, bai,
geruta gutxi hitz egite dut eta geruta geixo enfrentatze gea. Baina, bueno, humoretik bukau nahi zenun, ezta? Hori da, nik polizia, moral polizia horri esango nioke, den aldatzen dala, etengabe aldatzen dala, eta beraz, hori. Échale huevos al policía moral, esango dugu. Pues, por ejemplo, ya lo de los balcones, ¿no? COVID garaian, eta guzti horiei. Echar huevos a todo el mundo. Eso es, échate el huevo a ti, igual, agian, hori. Primero a ti, y luego ya... Hori izango da gure gaurko mezua, orduan. Vale, échale huevos. Échale huevos, ovarios, edo dano garakoa. Bai, claro, kasu honetan huevos etzian barrabilak, huevos literal, huevos, baina... Ja, baina, quieras que no, bideratzen dizu edo eramaten zaitu hori pentsatzera. Bai. Bueno, es como, hasta aquí. Ba, igual esan dezakegu, échale huevos literales. Eso es. Gero... Tortilla ingo du. Eta janari industria zer esango du? Janari industria ez dutela, bueno, nahi duna. Nekatuta bukatuz. Ez dakit, bai. Ez dakit, bai. Ez dakit dena, orduan, betu, bukatzeko modu bat ere izan leke, ez dakit dena. Ez dakit dena, eta hori ondo dago. Oso ondo dago. Eta ikasteko aukera gehiago dazkatzu. Mila esker, Iñigo Antxorregi Bierez, hemen egoteagatik, da laster arte lagun. Zeuri, bai, eskerrik asko.